Pandemian eta ziklo amaiera bat jai batzordean zeinaren bizilagunok ez genion erantzunik eman izan ziren zergatiak. Aurten auzoari berriz bizitza emateko asmoz, gazte batzuk lehengo jai batzordearen kideekin harremanetan jarri ginen. Batera gogoa eta eskarmentua batuz jaiak antolatzea lortu dugu. Hala eta guztiz ere, moldatu garen arren, jendearen beharra somatzen dugu. Horregatik animatzen zaituztegu gurekin parte hartzera. Izan antolatu diren jarduerak aurrera eramaten edo ideiak ematen beste batzuk egiteko. Bai jaietan, bai jaietatikak. Behin hau esan da oso pozik eta gogotsu gaude jaien itzulerarekin. Eta espero dugu zuek ere egotea. Eskerrak eman nahi dizkiogu auzoko denda eta tabernei, haien babesa eta laguntzeagatik. Eta zuei etxez-etxe programa banatzerakoan egin diguzuen jarreragatik. Soilik geratzen zaigu gonbidatzean tolatu ditugun ekitaldietan parte hartzera eta guztion artean auzoa egitea. Jai zoriontsuak eta inolako erasorik gabekoak opa dizkizuegu. Eta gure oroimen hiperoena gurekin ospatu ezingo dituzten guztiei. Horaz pila gaina atxoa! Después de 4 años,